dago mikrofonorik, orduan urbildu behar zarete aldiro, bai, otoi ez egon urrunegi, lotxatuak dira ere bai, behar da urbiltasuna. Atxaldeon berroetan, herritarta bizitari, agertu gara matera, segira erratuko ari, hemengo kontu zarrekin, ekin genion lanari, kontua kantu bihurtu, ondotik ensaio ugari. Gaztak urduritzen gaitu, nerbioak ditugu aurkari, ez gara urtzez gatibu, Benito edo Anari, zuen arreta lortzea, guretzat nahiko opari, baino hau lortu ezean, errudun tierri bizkari. Golpe batean, bertze batean, gure gizona trenpian. Golpe batean, bertze batean, gure gizona lurrian. Ezin xuki, ezin ibili, ezin ezagun laguna, ardo xuriak ezatzen deizu planta txarrian gizona. Etxerakuan, ilun beltzian, dena trebeska birian. Etxerakuan, ilun beltzian, dena trebeska birian. Ezin xutik, ezin ibil, ezin ezagun laguna, ardo xuriak ezartzen deizu planta txarrian gizona.
Edo zabaldu, bestela zabaldu. Denendako. Eta ez da holako urikitzen, ez? Hoxe, bildu txipiek eta jurikatu betxe, bai. Txipienak hor aurrak aitzinet? Bai, bez. Jori erre sinoleta ederkikan katzen, bazter guziak ditu xoratzen, bartarratxian, sasi batian, biga baziren. Eder ziren, xarman ziren, manera oroz, bai eta ere elkarrezagrado. Batarra zuzun eta bertzia egina, ez mirakulu parekatzia, lehen ere dugari gabe ikusi ez palu. Arra hura etzen joanen sasi hartara, emia ez balizin bider dira. Oixorino gaixo baien, beldurti handia, ikustiarekin iztaria, batxoan gaindi, hain inozenki, pasatzen zela. Arra hura, beha jarri, eta hor gero, sasian sartu zenan gordetzeko. Tarduen txeberian, non zu zene mia, sasi handian barnan sartuia, anapaindurik talumaturik bere papoa. Kukurrusta harroturik jarri zenean, ume zoroitu zen beren kafian. Horieri mintzo zen errekari, oianeko zuhaitzerita zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten, horieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Ez
Zakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ta jenden bihotzetan, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuhaitzerita zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Aurrek zuten harrikatzen, zargaztek trufatzen, etzekoek berekongi, laneko baliatzen, eta gozez pagatzen. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuhaitzerita zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Hilda xoroa bakarrik da ehortzi, etzenan kristau bat ere, salbulau hilketari, ta peza kantari. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuhaitzerita zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Hilobian ezartzean, haizea zen gelditu, xoriak ziren isildu, zerua zen goibeldu, ta jendea oroitu. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuhaitzerita zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Sasondoko haize bezala, marineren bertsoa, zoaz urruti airea, lau haizetara, lau haizetara, lau haizetara. Alman bostik zigaldera, Guztagaraiko gari usaia, segarien bertsoa, zoaz urruti airean, lau haizetara, lau haizetara, lau haizetara. Zigaldetik ari zera,
Dena dute da bolore, bainik ere, amodioa zer den ere, jakin gabe. Aitak eta Maxandrinetan eman haute. Aitak eta Makerritik, oizer gaitik, Doni banera bidali naute berroetatik. Ez izaiteko zurekilan entradarik, ez izan hortaz penari esan grinik, amodioa fidelago da urrundanik, maitia ez zaitut kitaturen sekulanik. Beltxaran xarmangarria, oi begira, ez du balio mila aldiz erraitia, amodioa zutan dudala finkatia. Orain hemen txena duzu, nahi banauzu, enekilako amodiorik baldin dozu, Bena Xandrinen konsolatzeko arnazazu. Enekilako amodiorik baldin bauzu, Bena Xandrinen konsolatzeko arnazazu. Enekilako amodiorik baldin bauzu, Bena Xandrinen konsolatzeko arnazazu. Horaitek guaina bializizki, kartel pare bat, ez? Zena? Kontzertuna. Larre berdeak etxe zuri, egia gorriak, jendarneako bat, bidean, hildo txartean, pasatzen. Etxe elizetan otoitzak, begiko otoitzak, eduko keraren antzenan. Leonik otzen, Martin Larraude eta sekula itzuli, baina itzuli bali. Arantzak, arrurantza itzuliak, dituzke sagarroi gabez. Itzuli izan balizak, hori galdera da. Larre berdeak etxe zuri, egia gorriak, jendarneako bat, bidean, bai ondizet, banotetik. Jendea familia erretratuetan bezala, larritasuneraino perfumaturiko animaerak gutxiztoa mesetara. Inork ez duena oitu baten apartamentu, oblakari,
Martin Larralde honelako egun batez hiltzen, galeretan begiak zabalik etzan da, zerua itxaso txiki bada. Zerua itxaso txiki batela esan, ian zerua itxaso txiki batela esan. Etxe hau, Valeriano Insauspenaren etxea zen. Martin Larraldek eta Valeriano Insauspen, izuten nire bat harremanik elkarrekin, baina bai badituzte parekotasun batzuk bere bizitantziak izandakoak. Azkenean tragedia bat bizi izan zutelako biek ere. Martin Larralde, azpandarra, Luma gaineko baserrian sortu zen, eta hiru seme alaba izan zituen bere guraso, bera zen zaharrena, beraz, legearen arabera, etxearen oinordekotza berari zegokion, eta hanbai zenean, aitari eskatu zion, berari zegokion zatia edo partea, eta aitak guzko egin zion, ez zion eman nahi izan, eta orduan beraien arteko harremana ikeragarri gaizkutu egin ziren, eta bera zapataria zen, Martin Larralde, eta gainera bertsolaria ere. Mila zortziehun eta 15. urtean, Lumarraineko bazterrak, aitak, ginen aitak, eman zizkion auzokide bati belarrak eta egiteko. Belarrak egin eta berak eraman zitzan bere etxera. Eta hortan ari zela, norbaitek tiro bat eman zion eta hil. Bertan gelditu zen mina. Handik gutxira, gendarmiak etorri ziren, eta Martin Larralde eraman zuten Pagombeko presondegira. Han egon zen 3 bat hilabetez epaiketa esperoan, eta denbora hortan, hain ezagunak egin zituzten Pancho Capello, Galerianoen kalkua, da bere bizitzaren historia hori iratzitzen. Etxo hori begiatu. Eta, epaitu zuten, 12 gizon zauden ipari nahian, eta 12 horietatik 8 zuten giriziztearen alde, eta 7 zigortzaren alde. Eta epaileak, bere epaileak nintzen, bizi osolako malegoetan. Hori izan zen Martin Larraldena, eta Valeriano Insauspen, berroetarra bera, 21 urte zituenean Ameriketara joan, Kalifornia aldera, hartzain, lehenengo gazte handik bezala garaiaetan, eta han 9 urte pasata berroetara etorri zen, ezkondu zen, Simona Ritarekin, eta seme bat izan zuten, Ramona. Valeriano, bera nekazari bezala bizi zen, eta Yugoslavia morratua zen ere. Gero, Errepublika garaiak ziren, eta baztalen, Jose Antonio Agirre, ondotik Eusko Jaurlaritzako lehendakari izango zena, 2 hitzaldi eman zituen baztalen, bat Elizondan eta bertze bat Berroetan. Eta bietan ikusi zitzaion Valerianori. Nonbait, ideologikoki abertzalea zen, eta horrek ere markatu zuen izan zen bere lehenbiziko delituak. Eta bigarren berriz, Mursian ari zela, Espainiako Franco eman zen estatusa epea 36an gertatu zen, eta Ramon semea, biti falta zen ja soldaduzkako adinen sartzeko, eta Musako mailatan bota zen, bere semea ez zela bialdiko Espainian gertatzen ari zen sarrazi hortan. Hori bota zuen, eta apezak salatu egin zen. Igiletik etorri ziren, patrulla bat, ibilera eraman zuten, han egon zen bolada bat, epaitu zuten arte, epaiketa militar bat egin zioten,
eta eriotzera koordinatu zuten. Eta horako biamuinan, epaiketaren biamuinan, Ziudadelan fusilatu egin zuten. Orduan, historia horren inguruen, Aitorren Diruzek, eman ditu 5 verso, eta Kiko eta Fermutxo kantatuko dizkigu. Nahi duzune? Maiatzak 21 lehen argiak iosia, Iruñeako hormatan gorpuz bat balaz josia, Berroetako seme bat gezurretan ehortzia, Berroetako seme bat gezurretan ehortzia. 22 urteekin Ameriketara zain, itzuli eta Simona zegoen ezkontzeko zain. Ondoren Ramon sortu zen seme bakar seme bikain, baina zuen zoriona ezin zen egon zuen gain. Baina zuen zoriona ezin zen egon zuen gain. Garaian aipatu zen gerra gordin zegoela zuk errantzen nuen Ramon, ez da gerra niko dena. Norbaitek salatu zuen maitasunezko jovena, lurrotza eta museko maia bertan seiatu zuten kondena. Museko maia bertan seiatu zuten kondena. 10 hilabetez preso egon zinen Iruñean, zure semearen ongi nahi hartzeagatik min gainean. Hiltzera kondenatua seitzaien ordainean, lurrotza eta gezurrak bota zituzten gainera. Lurrotza eta gezurrak bota zituzten gainera. Frankisten barek hildako Valerian oitza uspe, baserria eta sosak denak eraman dituzte. Hilodi anonimoan atzera hastea uste, baina berroetan beti gogoratuko zaituzte. Baina berroetan beti gogoratuko zaituzte. Nere lagunek ile handia dute, nere lagunek Betenda ibiltzen dut. eta bendeta ibiltzen dute, eta korbata behar alde du eskaldunak izateko. Hola jaio gara eta ez gara aldatuko, hola bizi gara eta ez gara aldatuko, ta segurazki ere oraiko gara. Nere lagunek porroa erretzen dute, nere lagunek arai gutxi jaten dute zertako, arzailuz bezain lodi egoteko. Hola jaio gara eta ez gara aldatuko, hola bizi gara eta ez gara aldatuko, segurazki ere oraiko gara. Euek esan digu, Europa dela gure etorkizuna, eta ni nahiago du izan pobre eta izan euskalduna. Europa zertako, herriaren izena batzeko, hola jaio gara eta
ibili ginen, ibili ginen. Zazpi senideko famili batetan, arotza zen gure aita. Gure herriko alkate ez izan arren, lan egiten zuena. Zazpi senideko famili batetan, arotza zen gure aita. Gure herriko alkate ez izan arren, lan egiten zuena. Itxasoan urak handi dire, murgildu nahi duten entzat. Gure herriko lanak handi dire, astun dire, gogor dire, zatiturik gauden entzat. Aste osoko pisua, oial paisaiak iloka, guarara helduko zire, emakumeak pausoka, galtza botoi mantalgona, pardel kordel eta soka, eunka arnas odolaz, ta perfume usain mota. Etxeetan zerbait ezin, zezaketenean konta. Igurtziaren igurtziz, putzura oizuten bota. Batzeko gune hoberik, ezin zezaketen topa. Bizentzutan garbitzeko, euren barneko arropa. Irudika genezake, hango negarren mingotsa, kantuen goxotasuna, edota garen hotsa. Sudur gorriz ezpaimorez, goian eginda mototsa, nola bata bakarra zen, beraietako bakoitza. Uraietan itotzen zen, bakardadea eta lotxa, urrakera manez dezan, betiko haien ahotsa, jaso dezatela gure, maitasuna eta aitortza, denbora berotu dezan, beraien eskuen hotza. Urraietan itotzen zen, bakardadea eta lotxa, urrakera manez dezan, betiko haien ahotsa, jaso dezatela gure, maitasuna eta aitortza, denbora berotu dezan, beraien eskuen hotza. Txekiko, hor.
ongi ikusi. Abil izan nahi duen aurra, orain libro utzi, ezin nigarrez nigana, bihar edo etzi. Abil izan nahi duen aurra, orain libro utzi, ezin nigarrez nigana, bihar edo etzi. Bederatzi eta hirurogeita seian, etxetik atera nintzala Kaliforniara bidean. Leheni Bilbora autoan torri, handi Madrile trenian, laizte xarmanki ansartu nintzan, airezko utzi batean. Nongoan naizen ez dut bukatzen, ni naiz Nafarroakoa, herrien izena berroeta da, han bataiatutakoa. Herri txiki bat Basaburuan, Baztango Bailarakoa, handut utzia aita eta ama, arrebatan aigaztea. Madriletikan bainuen hartu, Ameriketara buruz, laizte xarmanki aiagan izan, Nueva Yorkera pausatuz. Gerozti beti hemen txenago, aistilu beltzak pasatuz. Egunak luze egiten zaizki, ardiak ezin bazkatuz. Baditut nola hilabetiak, baditut nola urtiak, Ameriketara etorri ezkero, denak hemen pausatuak. Egun batzuek egiten zaizki, astea bezain luzeak, ez nau berriz engainatuko Amerikako hurreak. Egun batzuek egiten zaizki, astea bezain luzeak, ez nau berriz engainatuko Amerikako hurreak.
batzen hemen zuten altxapeka libro etzelaik gantzalotuen plaza naitzia. Ba, horra izen hemen ziren. Fermi. Hau izan da, guztia, kanta bat egiten dugu. Herriko neska batek idatzi dugu, kanta zoragarriek, Maialen jantzik. Esker mile, unet etortzeagatik. Esker mile, zuen esku zartengatik. Gurianin batzegatik. Esker mile, guri amazonki egitugula. Hori errategatik ere, gure esketzen. Eta eskerrak ere, baztengo dalatik. Eta nola ez behar, zako erreia. Ikusi duzuen bezala. Hemen, han, aparkatu, ez dakiz zer egin, beti holakoak izan dira, herrientan. Eta esker mile hori, igual beste belagun bati erratagatik etuko gaitzu. Hau dago berretan eta guazen dara atxade pasa. Guzti horren gatik ere esker mile. Esker mile ere musikariak ere lagundu egin digutelako. Esker mile ere batzuk, karta batzuk edo barkatu. Karta batzuk eta idatzi egin dituztelako. Eta deus gehiago. Eta barkatu. Eta gure kapetaina non dago? Non dago gure? Esker bide, berari batez ere, mezenazko ez ginen ausartuko, baina nire nahitzileko aldean, kantatzera eta holako gauzaketa egiten. Herri! Eta etxeak eten ekitzagatik. Goikoan ez dut mandara eskertzen ez, eta orain hori, hortzen duzu, Maialen eskatzen zait, eta hor daukero hortzi bat. Pues hori, orain kantatuko dugu, Maialenin kanta eta nahi dugu gurekin kantatzen. Eta, bueno, pues eixo, hau bakitu da, eta hori bat ezpe. Pixinta, guatzera, lehen erratezen moduan, Venga, Nafarroako
Txontxu bizi gara. Venga, dena fuerte! Zer entzute! Eta genuen denda gauzatu, bertan zenbat kalejira, eskola ere herri erdian, joan gabe urrutia, zerbitzu hongitz autonomia, galdu dugu baina tira. Aldaketan behar dira. Antolakuntzan ta herrigintzan aritu gara luzaro. Herri kirolek markatu dute herriko hainbat haurtzaro. Besta San Juana zein San Martina, hango irri, hango trago, lasterketa zein pala partida, kirol mundutik harago, herri txikien bizi aukera, herritarren esku dago. Abartan dugu gure zaindari, marin betiko erreka, haize gozak harta horri lankarra, mantentzen dute horreka. Natura dugu gure babesle, larrea gehiez errena, lasaitasunan kalitatea, gauka batean gordeta, txikitasuna herri handia, bihurtzen du gero eta. Txikitasuna herri handia, bihurtzen du gero eta. Babi!